Eta dakizuenez, gutun zuriak, jaun Andreok, eraman egiten gaitu. Eraman egiten gaitu eta ona ekarriko ditugu. Letrak eta letretan adituak direnak. Hain zuzen ere, liburuetatik harago garamatzalako jaialdi honek. Hitza, liburuen horriak gainditu eta harremanetan jartzen delako gainerako disiplina artistikoekin. Y sí, os dejamos ya con la primera... Eta utziko zaituztegue, lehenengo elkarrizketarekin. Asko izango ditugu jaialdi honetan, letren jaialdi honetan, letran zeinitzena. Esan bezala, Leila Guerriero idazleak eta Rodrigo Fresanek gurekin ez partekatuko dute zergatia eta nola beraien artearena zein profesioarena. Txalo bero bat beraientzat. Kaixo guztioi ohorea da hemen egotea. Leilari esaten nion niretzat ohorea dela Argentinarra izan da hemen egotea. Eta orain goazen buelta bat ematen terminoi. Lehenengo galdera, zertan lagun diezazuk ez? Eta zuri ze iruditzen zaizu hemen egotea, ezta? Ohorea da hemen egotea. Leilarekin hitz egitea beti daukera aparta. Leila ezagutzen dut, hasieratik, hasi zenetik, ezta? Burdinarotik edo, ezta? Ni be garaio horretakoa ez eta. Bueno, demantaren aroan egon zara zu beti. Plazerra da eta privilegioa da. Leila entzun duzuen bezala, oso exageratua da, afektuosoa den alde horretatik. Eta gero, arlo profesionalen asko zehatzagoa da bere testuetan. Noizbait, esan zidan nik erakutsi zen niola guztia, baina esan dezake Leila Guerriero niri, Leila Guerriero irakurtzen erakutsi didala. Eta nire mundua hobea da, bere lanak irakurtzen ikasi nuenetik. Eta bueno, ez dut esango hasten ikusi dudala, hasita etorri zelako, eta gauzak argi, baina, esan dezaket, berarekin ikusi izan dudala, zer nolako errekonozimendua jaso duen eta merezi du. Eta bueno, ez naiz luzatuko, berari emango diotitza zuzenean, galderatxo batzuk ekarri ditunik, adimen artifizialaz ari garen honetan, bueno, lehenik eta behin, zure azkenengo liburuan, La llamada, badago tartetxo bat, izugarrizko fenomenoa izan da, benetako fenomenoa, bai kalitataren aldetik, baita izandako ondorioen partetik, eta hain zuzen ere, badago parrafo bat asko errepikatzen dena liburuan zehar, eta nik uste dut oso esaldi zutilekin, ez da, variazio zutilekin, eta esango nuke hori modu egokia dela nolabait hasteko, ez da, nik uste dut, funtzionatzen duela ez mantra bat bezala, baizik eta plegaria modura. Plegaria edo dogma modura, ez da? Etikaren edo estetikaren partetik eta honela ze dio. Denbora jakin baten ostean, egunak, asteak, hilabeteak, gauzak berrera ikitzen saiatzen gara, ezta? Eta gertatu behar ziren horiek bai, gauza horiek gertatzeko. Eta gertatzeaz utzi ziren gauzak baita ere horien ondorioz. Ostean, denbora baten ostean, berrera ikitzen ditugu gertatu ziren gauza horiek, eta gertatu behar zirenak gauza horiek gertatzeko. Eta horien ondorio guztiak. Hemen pluralean ere hitz egiten duzu, baina uste dut oso pertsonalki hitz egiten ari zarela, zure arteaz, ofizioaz, ezta, eta zure metodoaz, azken finean. Bai. Eskerrik asko, Rodrigo, benetan, nirekin partegatzik konbertsazio hau benetan. Hitz egiten dugunean Rodrigorekin, exageratzen jarraituko dut, baina
Ez da exageratzea, ez da exageratzea. Zuk egiten duzu pertsona batzuk inteligenteago egiteko. Eta horrelako norbait aurkitzen baduzue benetan, atesoratu. Esango nuke, Rodrigoren kasuan, egia da, irakurri duela nire lan guztia, nik editoreari eman nion eta gero berak irakurri zen, eta zerbait oso arraroa gertatu zen, ezta? Rodrigo berak, bukatu zuen gutxi gora bera, bukatu zenuen, ezta? Gauza gutxi batzuk falta ziren, baina elementuen estiloa barba da. Eta nimen Espainian nengoen eta nolabait, galdetu zidan bere lana irakurri nahi nuen, eta nik baietz esan nion noski, eta bidali zen eta inpaktatuta geratu nintzen, izan ere, bukatu nuen irakurtzen konturatu nintzen, berak idatzitako liburuak eta nirea, La llamada, oso antzekoak zirela nolabait esatearren, ez da? Eta gainera, elkarren aurkezpenetan bestearen aipatu genuen. Izan ere, Rodrigoren liburua rekonstrukzio bikaina da, Argentinako diktadura kontatzen du, aur baten historioa, Lang benetan oso personaje entrainablea. Eta La llamada liburua nolabait esatearren da, nera bezaroa, honen guztiaren nera bezaroa. Eta oraindik gogoan du liburu ineditoa irakurri zenuenean, La llamada benetan oso partikularki erreparatu zenion esaldi horri, ezta? Eta esaldi hori azken finean sortu zen, nolabait esatearren, liburua jada oso aurreratuta zegoenean, eta nik zerbait muntatu behar nuen, ezta? Osa, nik zutabea jarri behar nituen, zerbait potentea behar nuen, oso fuertea, nolabait bereiziko zuena, denbora tarte bat. Azken finean liburua, oso historia tenebrosoa kontatzen du, emakume bat atxilotu zuten eta baitu zuten 73an Argentinan, militarrek, eta izugarrizko atrozitatea gertatu zitzaizkion, baina gero azken finean, pertsona horren bizitza ere kontatzen da. Silvia Labairu deitzen zen, ikusten duzuenez, abizen hori euskalduna da. Eta horregaitik, ni behar nuen nolabait, parterik arinenak, testu honetako parterik, eramangarrienak, azken finean, emakume hau oso inteligentea da, baina badauka, despistatua da, ezta? Eta, kasu batzuetan, egoera konkretu batzuetan jartzen da, ezta? Eta, iraganeko momentu batzuetan, gertatu zitzaion historia hori rekonstruitzen saiatzen zen, eta sortu zen mantra hau, esaldi luze hau, hainbat variaziorekin errepikatzen dana, variazio txikiekin oroar, eta nik uste dut 8 biderrez ageri dela liburuan zehar, eta nolabait esatearren nik sentitu nuen nolabaiteko abisu modura, ezta? Antzinako mapetan nabigatzaietako abisoak nolak agertzen diren? Hori ze. Eta zuk esaten duzunaren inguruan, nik nahi nuen nolabait estruktura kondentsatzea edo metodoa kondentsatzea, ezta? Eta esango nuke oroar esaldia dela islada bikaina fikzioan bizi dugun horrena, ezta? Azken finean historia berean sartu nahi dugu bi indar oso potentea direnak eta txoke moduko batean daudenak, ezta? Bi bolada edo bi denboraren preteritoaren eta orainaldiaren nahasketa hori. Guke profil baterako ikerketa lan egiten dugunean edo ez dakizertarako hilabete asko pasatzen ditugu pertsona bat ikusten eta 200 pertsona gehiago beraien ondoan egoten, kafe hartuta, bere lagunekin, arropa aukeratu edo taxiko bidaia bat. Eta tarte horietan guztietan kontatzen dizu bere biziko historia. Eta tarte horietan guztietan, gesto guztietan fijatzen zara, eta hori guztia testuan egon egin behar da, dinamikoa izateko. Baina txokatzen du baita ere iraganeko kontu horrekin, ez da asko rigidoa den horrekin. Eta horregatik nolabait esatearren, esaldiak erakusten du zailtasun hori, eta horregatik, zer diot, ikusi behar direla gauza txiki guztiak gertatu behar direnak, eta ni joango ez banintzileku batera egun honetan, eta eskina horretatik pasatuko ez banintz, guztioi pasatzen zaiguna, ez da? Eta ordutik aurrera guztia da, oso galdera perturbatzaile baten isla da. Eta
nik uste dut, jakin nahi dut zer uste duzun galdera honen inguruan. Baina, zer gertatuko lizatekeen, ez dakiz zer egin izan banu, ezta? Beste bide bat hartu izan banu, edo beste pertsona batekin joan izan banit. What if hori, ezta? Nik uste dut oso, galdera kezkagarria dela, eta nik uste dut liburu honetan asko daudela. Eta saiatzen ginen hori kontentzatzen, ezta? Beti egiten dugun bezalaxe, ezta? Norbait aurkitzen dugunean edo zerbait aurkitzen dugunean funtsa eta forma izan behar dira desenkastratu ezin diren gauzak, ezta? Pertsona askok liburu irakurri du eta liburuan aurrera eginala esan zidaten mezu batzuk bidali zizkiaten zen. Leila, esan nahi dizut, errata badagoela liburuan. Ez. Eta nik ze itxaron dezake komentario hoiez edo esate baterako, behar bada zuzen daude eta tontuna naiz. Aukerak egon badaude. Nik uste du parrafada honen gako hori dela pasatzea eta pasatu zena. Nik uste dut zuk azken finean lan egiten duzula errealitatearekin, material primigenio batekin. Baina ni beti du gogoan esaldi bat. Errealitate hitza beti komatxo artean idatzi beharko litzateke esaten zenuen zuk, ezta? Eta suposatzen dut, what if hori izpide izan duzun honetan, ikertzen dituzun pertsona askoren kasuan edo zure galderi erantzuten dieten pertsona askoren kasuan, batzutan, what if batekin erantzun beharko dukete, ez da zerbait behar bat ez da gertatu, baina nahi zuten gertatzea. Nik uste dut, Hemingwaynek esan bezala, shit detektor modukoa daukazu, ez da? Kaka detektatzaile modukoa, norbaitek zerbait kolatu nahi duenean, ez da? Galdera bat denbora osoan gauza bakoitzaren ganean ari denean, gauza berdinaren gainean, KGB bezalazte, ez da? Azkenean probatzen zoaz gauza desberdinak. Nik esango nuke alde batetik, denboraren igaroarekin, ikasten dela, ez da? Hobeto ikustea da, gezurrak hobeto hautatzea, edo hobeto ikustea? Eta esate baterako, zure bikotarekin eta lagunekin desentxufaten zara, edo pendiente zaude beti ikusteko gezurretan ari den. Erabat desentxufatzen naiz, ez. Ni nire lagunekin, azken finean hitz egiten dut, hitz egin behar den bezalaxe. Ez, nik galdetzen izun horregaitik, nire bikoteak ez du hitz egiten beraz oso erraza da koltoa, desentxufatzea oso erraza da. Nik esango nuke keinuka hitz egiten dugula, eta horregaitzi daramatza zuen beste urte batera. Martxoaren maiotzaren 8 urte, 30 urte egingo ditugu. Ni behin Sabinak esan zidan, Joaquin Sabinak. Zu beti gizon berbera egitu duzu, ni beti bat ikusten dut, ez da? Da oso ideia ona iruditu zitzaidan. Baina sentitzen dut esatea, baina beti gizon berberarekin nago. Ilusionatuta zeudeten entzuteko batekin baino gehiagorekin nabilela, baina ez. Hemen ez dago ezer postiz horik, ez. Hori guztia ziara noan erabiltzen dut. Baina nik esango nuke azkenean badaukagula detektore moduko bat, ezta? Niri deigarria egiten zaite. Batzutan, historia batzuk entzuten ditudanean, nire bikotak esaten didana, edo nire lagunek esaten didatena. Nola kontatzen dizkidaten historia batzuk, beraiei norbaitek kontatu dienak, eta niretzat ez dute esanka eta ez buru. Eta kontatzen dizute, desertuko azkenengo Coca-Cola izango balitz bezala. Edo ez dakizu zer gertatu zaidan, ez dakiz zer, baina ez beraien historia baizik eta kontatu dieten historiak. Nola egon zara kamionetan eta aldi berean, adi ikusten ze gertatzen zen, ez dakiz zer, ez dauka esanka eta ez buru. Eta horren arazoa da azken fina lehen esaten zutela, nire bizitza historia bikaina izango litzatekela idazteko orain askotan idatzita ematen dizutela zuzenean. Baina nik ies egiten dut hori esaten duen pertsonen gandik, nik ies egiten dut horien gandik. Mundu guztiak uste du historiarik handiena duela, baina ez. Zuk daukazu historia handi bat. Eta, profil bat egin nahi dio zuzenan, baina ez dituzten. Lehen esan dakoa ez da? Zit detektor horrena. Nola bai. Baina badakizu zer gertatzen den? Azten garenean, ez dakit. Lan egiten eta lana metodo bihurtzen denean ez dugu kontatzen protagonistaren testigantzarekin eta inguruko 40 pertsona entrebistatzen dituzu eta hortze erabateko ikuspegi desberdina sartzen dira, kontradizioa, konfrontatu beharra.
konfrontazioa eta protagonistarekin, ez da esan, zure bikotoiak esan dit, beste ez dakiz zer. Atzo kontatzen zidan anekdota hau oso interesgarria iruditu zitzaidana. Bob Dylanen lan bate, lan bat ostiralean estreinatzen da, eta zuzendariak eskubideak erosi zituen, eta Dylan izan zion nolakoa izango litzateken proiektua, nola baiteko, ongiritzia lortzeko. Taberna batean juntatu ziren, beraientzako itzi zuten taberna bat, operatibo izugarrian montatu zuten, eta gero Bob Dylan kaputxa batekin kaletik ibiltzen, ezer gertatuko ez balitz bezala, eta orduan, zuzendariak esan zion, Dylan jauna, film bat egingo dugu, biopik modukoa, zure bizitzari buruzkoa, eta Milanek begiratu zion, eta da, zeren ingurukoa izango da. Oso ona da, Baina, zu jomuga dituzun pertsona asko, casting bat egin ostean, eta proiektu batzu deskartatu ostean, proposatzen diezunean, ez dut uste inor zure bila joan denik, zuzoaz beraien bila, ez da? Gertatu izan da norbaitek idaztea proposatzen didala, eta galdetzen dizutela esate baterako zeri buruzkoa izango den, edo zure bizitzaren parte bat, eta beraiek esaten dizute zeri buruzkoa izango den, esan nahi dut, nola landuko duen zerbait, zer modutara, zein izango den prozesua, eta luze bat. Ez beraiek ez, eta Silvia Labairu protagonistak, La Llamadakoak, hizketan ari ginela, berak begiratzen zidan, eta, begiratzen zidan modu arraroan, eta galdetzen zidan. Eta zu badakizu zer egingo duzun honekin guztiarekin, azken finean hainbeste gauza ziren, bazegoen jende ezagutzen zuena, eta bar, eta 97 elkarrizketa zeuden grabatuta. Nik uste dut profil bat idazten ari zarenean El Paiserako edo dena delakoa, eta grabazio batzu, profil baten grabazioak egiten baduzu Herrialdeko Dominikalerako edo dena delakorako, bai. Bai, nik uste dut, normalean grabatzen duzunaren 40% soberan egoten da, Baina hurrengo galdera, zeren ingurukoa da hau? Azken finean, Rodrigo Fresanen profil bat izango badan ezin da izen beste gauzarik. Baina noizbait hasi zinen zerbait idazten eta gero esan zenun ez dut aurrera jarraituko. Behin baina esan nuen, begira, ez nuen esan honek ez du funtzionaten, esan nion deituko dizut, Darth Vader moduko bat, ez da? Nik uste dut hor kontu garrantzitsu bat zegoela, eta, baina nirakatza izan zen, nik ez nuen aurkitu modurik, diskurtso bat ateratzeko, azkenian reiteratiboa izango zenik, edo aspergarria, eta gainera uste dut etxorretan hotzandia egiten zuela, negua zen, eta nik ikusi nuen nire burua, beste hainbat alditan joaten bertara, konbertsazioak izaten, ezertara gonbidatzen ez nuen tipo batekin, eta zanen, joango gara, ikusiko gara ez da, bai, venga, txau. Eta hemen ikusleen artean ez da gongo gizon hori, ez daki bere buruzari naizela ere. Ez ezen konturatu, ezen ezertaz konturatu pertsona batekin ari zela ere. Pentsatu zen telefono batekin ari zela. Baina hori zen bide bakarra. Nolabait bera arro egon beharko da, ez da? Bai. Aukeratua da. Ezin izan zuen irekin hori pentsatuko zuen, ez da? Bai, ala da. Nik Leilaren La Llamada liburu aurkeztu nuen, lehen esan bezala, Bartzelonan, eta Leilaren liburu guztiak oso gai desberdinen ingurukoa dira. Malbinetako soldaduen ingurukoa da bat, Malbinetako hilerri ingles batean enterratuta dagoen, Patagoniako kontuak, Truman Capoteren itzal fantasmagorikoa, Costa Braban, Malamboko dantzari bat, dantza folkloriko argentinar bada bide batez.
oso interesgarria gainera. Bruno Gelber, el pianista. Eta zure perfiletako asko ere hortxe daude, eta nik enuen aurkitzen ari komun bat, eta orduan konturatu nintzen pertsonai guztia mutantea direla, hau da, hasten direla gauza bat izaten eta gero beste bat izaten bukatzen dute. Hiltzen da, Truman Capote bezalake momentu batera idazten da, ez dakiz zer, a sangre fria esaten dena. Eta, bueno, horrelako gauza asko, ez da, beraz, ez dakit horren konsiente zaren, edo subliminalki interesatzen zaizun. Bizitze idaztea edo historiaz idaztea, ez dakit, modu batera edo bestera. Ni oro harren naiz horretan fijatu zuk esan arte, ez da? Ni beti pentsatu izan dut, ez zegoela ari gidari argi bat, ez da? Baina bat zeuden gauza batzuk, nolabait, antzekoa zirenak, ez da, zentzu guztietan. Zuk esan bezala egia da badaudela gai batzuk oso anitzak, suizidak, diktadura, eta bar. Eta horiek, azken finean, oso singularidade potente bat zuten pertsonez ere. Eta horiei inork ez die bota, argirik, ez da, oso singularra, periferiako historiak ere badira. Hau da, pertsona periferikoak, baina periferiako historiak baita ere. Hau da, bat Patagonian gertatzen da, bestea Kordobako probintzian oso herri txikitxo batean, beste bat Malbinetan, beste bat Costa Braban, orain Costa Brava ez da lehen zena, ez da? Silvia Labairu oso gauza garrantzitsu baten biktima da, ez da, bomba sanguinario batena, diktaduran, baina biktima bat da. Singularidade askoko biktima, baina testimonio periferiko bat dauka, eta inoiz ez zaio benetan entzun. Ez, eta nik uste dut ez dagoela leku periferikoreagorik ermadaren mekanika baino. Bai, Buenos Aireseko auzo aberatzez ari gara, eta bertan prisioneroak, torturatu ziren. Bai, baina badago zerbait, lehen biziko zentzun dizudala esaten, oso aurkezpen polita egin duzu. Bartzelonan oso aurkezpen polita egin zenuen La Llamadarena, mutante zitze egin zenuen, eta nik hor konturatu nintzen nahi zuzen ere, beti, ari nahi zenean elkarrizketatzen batez ere, sorkuntza lanen bat egiten duen jendea, pertsona hori, Pilla zitatzeko esate baterako. Ricardo Pilla bihurtzeko, Fitopa ez bihurtzea. Badakigu ez dagoela momentu zehatz bat horretarako. Baina niri gustatzen zait eta asko, nolabait igeri egitea momentu horretan. Ez da, batzuetan momentu hori aldaketa handiduko momentua da, eta beste batzuetan lerro suabeagoa da, ez da? Baina bai, badago kuriositate bat. Eta batzuetan, konturatzen naiz, saiatzen aizena pertsona baten inguruan aztertzen, gero pertsona hori ez dela horren inguruan pentsatzen jartzen. Heltzen da punto bat, jente horre baduela sentsazioa, beti izan dela horrela ze. Edo, errazagoa izan zela uste duena baino. Eta ardurarik edo sentitzen duzue, jendeari pentsarazi nahi diozunean zerbait? Edo igual pentsatu nahi ez duen horri pentsarazi nahi diozunean? Ez, azken finean, ni gelditzen naiz, besta gelditzen hauenean, bestela ni naiz gelditzen. Badakit kasu batzuetan, egiten dudan lanak nolabait inplikatzen duela gauzak nahastea. Bai, makillarekin eman dezaket orain, oin badauka tresnan jendeari buruan emateko. Beraiek gelditzen badira, genda gutxitan esan dit, ez dakit momenturiko dudan gogoan, norbaitek esan izan didanean onaino heldu zara, edo ez dut horren inguruan hitz egin nahi, edo... Ez, nik askotan jendea ikusten dut hitz egiteko gogoz dagoela. Askotan egoten nahi zaiekin, eta gero egoten daukera hitz egin nahi ez duen horren inguruan aritzeko beranduago. Baina gehien gertatzen zaidana da jende elkarrizketetan pentsatzen hasten dela. Eta gero bueltatzen nahi zenean hurrengo aldian, esaten didate, pentsatzen egon naiz, norbait gertatu izan zait, orain izate baterako elkarrizketatzen ari naiz pertsona bat, duela askotik, eta aurrekoan asko emozionatu zen,
Eta ni pertsona hori aspalditik ezagutzen dut, asko apresiatzen dut, eta ez zait gustatzen bera sufritzen ikustea, Inor. Ez hurbileko norbait ez inor. Eta ni isilik geratu nintzen. Jarraituko dut edo ez izan ere uste dut, akordio tazito badagoenean, kazetari batekin bere lana oso serio hartzen duenean, eta aste hor dagoenean, eta batzuetan hortxe hainbat aldiz, zure historia kontatuko didazu eta ni saiatuko naiz hor egoten. Alik eta, alturen egoten, ezta? Zure historia horretan, eta horretarako behar dut zu kontatzea. Jendeak konturatzen doa, ez duzula morbagatik galdetzen, ez beste zergatik. Baina, behin galdetu nizun eta esan zenidan, lan hasten zarenean, badago nolabaiteko, ez dut uste feedbacka ari garela, baina badakite ezingo dutela esku hartu testuan, ezingo dutela ezer aldatu, edo eskatu aldatzeko. Ez testua elkarrizketatuek ez dute irakurtzen, Baina galditzen badiate Silvia Labairuk esate baterako galdetu zidan, irakurri halko duzuk idatzitakoa atera baino lehenago. Eta nik esan nion berari artikulu bat egingo nuela eta ez liburu bat, eta 2 hilabetera konturatu nintzen artikulu bat idaztea ezinezkoa zela. Eta esan nion, baina lehenengo elkarrizketa ura grabadora barik izan zen, eta nik uste dut horrek ere konfiantza eman niola, eta konfiantza ematen diola oso retizentesten jenteari. Lehenengo konbertsazio bat eskaintzen diozu, ezagutu dezan, ez da, ikusteko fidatzen duzutaz, edo ez. Eta hor galdetu zidan, irakurri halko duzuk idatzitakoa artikulu hori, eta nik esan nion ez, eta salduko dizu zergatik. Niretzat, askatasunez aritzeko modua da artikulua. Orduen, nik ez dut hau idatziko pentsatu zuk irakurriko duzula. Badakizu ezinezkoa dela. Da, azkenan da norbait gainean izatea bezala, eta ulertu zuen. Baina oso jende gitxik galdetzen dit, eta nik esaten diet ez, eta horrela bada gurago dut ez egin. Eta gero, elkarrizketan zehar, esate baterako, ez dakit, elkarrizketa luzeetan, eta horrela, badaude gauza batzuk, jenteak nahiago duela, kontatu, baina ez dute nahi argitaratu. Egoera bat, okertuko zuelako, edo dena delako, eta nik errespetatzen dut hori, oso historia garrantzitsua bada, edo norbaitek esaten badian, begira ez dakin hor nik hil nuen, horrek kasuak desberdina dira. Eta, mutaziotik gehiago aldendu gabe, zure hautatu ez aldendu gabe. Atzo, Andrew Sismanen liburua saritu ginen, La presuntuosa tarea de Boswell, eta bertan kontatzen da, James Boswellek nola idatzi zuen, Samuel Johnsonen bizitza, 1000 orrialdeko liburua da. Eta bera izan zen lehenengo perfil handia eta berritzailea egin zuena. Subjektuarekiko hurbiltasuna jarraipena urteetan jarraitu zuen. Eta hortxe, azken finean, iragarrita daude metodologia biografikoaren aldetik eta periodistikoaren aldetik, gaur egun egiten den guztia baita ere, lehen aldiz, eta Boswell lan horretan hasi zen arte, idiota bat izan zen, emakume zalea, mozkortia, zuen ezertarako balio, ez dakit zer. Eta Johnsonekiko hurbiltasun hori nolabait bihurtzen du pertsona inteligentea. Eta horrela, Samuel Johnson gaur egun ezagunagoa da berak idatzitako liburuagatik, bere lana beste lan guztiengatik baino. Beraz, ni badakizu ezarela idiota, mozkortia, ez ezer. Ni tikak egiten egon naiz, Alkoholikoa, drogadikto, ez dakiz zer. Ez, baina nire buruari galdetzen diodana zera da, zuk nola bai sentitu duzu mutatu duzula liburu bakoitzarekin? Materia edo pertsonai bakoitzarekin? Ez profesionalki, zigur nago horretaz baita ere, baina ez dakit. Edo ateratzen duzun traje bat da, edo hor derrepente kasuren batean toksizidade moduko batekin, karma moduko batekin, esate baterako Malamoren dantzariaren kasuan ez dut uste, alegria edo postasun utza delako, baina esan nahi dut. Metodoko aktore haue bezala ze.
Ez dute muñeko atera behar eta pertsonaia eta dana ez daki nola baiteko efekto residualik dagoen. Ez dakit Misión Imposible bezala den, ez da? Ez dakit Leilak erabaki du misio hori onartzea edo... Ez da gauza bat, ez bestea. Nik esango nuke alde batetik, hainbeste jende elkarrizketatu izana, horren beste historia elkarrizketatu izanak, azken finean nolabait ematen dizula, ez dakit, gauza potenteago bat, ez da? Giza kondukta irakurtzeko esango nuke, eta nire propioa baita ere. Esango nuke aurrekoan, hitz egin genuela, ez da? Eta nik esaten izun nire bildur handietako badan, nik idazle asko entrevistatu izan ditut, eta horietako asko ez ziren onak egia esan. Badaude profila, gero lan alimentizioa, eta gero zuk aukeratzen duzuna baita ere. Ez, orain nik aukeratzen dut baina gustatzen zait baita ere gauzak enkargatzea. Baina, diario bat lan egiten duzu joan bezala, ez dakinor elkarrizketatzera, badakizu ez dela ondo egongo, baina, orain beldur gehien ematen didana da, badaudela egile batzuk, exitoa izan dutenak denboran zehar, baina oraindik beraie pentsatzen zuten, egindako guztia bikaina zela. Alabantza maigabe horretan mugitzen ziren, ez da? Eta konturatu gabe, niri panikoa ematen zidan, ez da? Nik uste hori bezalako gauzak gertatzen zaizkidala, esate baterako, bestearengan irakurtzea kondukta hori, ez da? Nolabait esatearren, ez dakit, edo niri funtzionatzen dit, advertentzia modura, baina horretaz arataltago, nik Patagonako suizidan historioak eta antzekoak eta entzuten ditut, benetan oso historia fuerteak. Baina horrek ez diate marka pertsonal bat uzten. Ez dakit nola esan. Historiaren ongizatean pentsatzen dut. Eta ez niri historia horrekin gertatzen zaidan horretan. Emozionatzen naiz, Historiaren honean edo historiatzailenean pentsatzen duzu, historian. Ez eta benetan ez zaizu gustatuko, baina niena izegoten pentsatzen bestearen ongizatean. Ez haude pentsatze horretan bat dagoela hor lan egiteko. Janet Balcomen esaldi hori ez da justo, azken finean esaten delako ez garela beti egia esaten dugun horietakoak. Baina berak oso kasu partikular bat aztertzen du, ez da? Periodista baten kasua da, eta azken finean promesten dio, hiltzaile bati lagunduko diola kartzelatik ateratzen. Nik azken finean uste dut kazetaria inoz ez dela benetan zintzoa elkarrizketatzen ari den pertsonakin. Batzutan pentsatzen duzuen zelako gauza bota dit. Niri gertatzen zait askotan, pertsona batekin hitz egiten nago eta gauza asko esaten dizkit nik badakidanak, eta momentu horretan, konturatzen zara, gero reiterazio hori, elkarrizketa horretan errepikatzen den hori, horren irakurketa egin behar dela. Kondukta reiteratibo badako, reafirmazio bat, horregatik nik uste dut txatarrera moduko bat naiz. Ni txatarra, Argentinan txatarra esaten diegu, zaborrei, botatzen dien guztiei. Eta beraz nik uste dut lagun askok txatarra esango lioketela, gauza askori da niretzat urrezko pipitak dira horiek. Beraz, hainbat eta hainbat gauza esan daitezke hor. Baina egiten ez dudana da, hori proiektatu. Nik gogoan du nire ama agonizatzen ari zenean, 2009 urtean, eta nik lan egiten diariotik bota zidaten jakinda hori hasten zela, tanatologo batekin nota bat egitea.
Ez, bidali zidaten, tokatzen zelako, eta nik ez nien ezetz esan. Tipoak, hau fauna kadaberikoa, eta ez daize gauza kontatzen zizkidan, eta etzen gairi politena, ez da, kontutan izan da nire ama ospitalean hiltzear zegoela. Edo behar bada egokiena zinen, heriotzaren ideia beste leku batean jartzen zizunean. Ez nik uste pertsona horrek egin zuela, testu hori idatzi behar zuelako, eta etzion bat ere inportan irama nola zegoen. Baina niretzat etzen tarea moduko bat izan. Eta nik orainik gogoan dut nota hori behin interes handiarekin. Eta askotan joan nintzen funerariara, ez dakin ora. Nik uste du distantzia handia dagoela pertsonalaren artean eta esandakoaren artean. Esate baterako enpresario batekin hitz egitera zoazenean, oso tipo boteretsu baten profila da. Badakizu nondik joango diren tiroak, ez da? Badakizu gauza asko ez dizutela balioko profilerako, baina sartu behar zara bere musikan, bere ekosisteman. Beraz, funtzean inoz ez dago botatzeko ezer. Eta nik uste dut hori ez dela gezurretan ibiltzea edo zintzoa ez izatea. Genuinoa izatea da zintzoa. Ni batzutan uste dut, zintzotasun hori bizitza periodistikoan zein bestean, izugarrizko mina egiten duela da horrek ez du zentzurik. Baina gauzak esateko moduak daude. Beraz nik orokorrean, ezin duzu, kontu zibili bar duzu, ez da, bai. Kontu handi zibili bar da, ezin duzu puñetazo bat eman, edo... Ni orokorrean, jende alkarrizkatzen dudanean, gero eta galdera gutxiago egiten ditut. Oso isilik geratzen naiz, asko entzuten dut, pazientzia asko dut. Beraz, ez dago aukera askorik, deshonestitaterako. Ni bakarrik esaten duena, nire tokia da hor erabat ez dagoen pertsona batena. Nik ez diot kontatu behar buruan dudan guztia. Badago New Yorkerren argitaratutako profil bat, gaur usteot 100 urte egiten dituela, ez da? Eta profilik, famatuetako bat, guztiok ezagutzen duguna da, ez da? Baina Joseph Mitchell, bertako firma handienetako batek, esan zuen berak nola baiteko, bohemio profil bat segitzen duela. Eta azken finean horretan datza, 20. mendeko historia orala. Eta momenturen batean Joseph Mitchellek ikusten du dena gezurra zela, eleberri hori ez dela existitzen, historia oral hori ez dela existitzen, eta Joe Bouldek, sekretuan idazten du, eta ikusten du traizio bat egon dela tartean, ez da? Profilatuari traizio egin zaiola. Eta Joseph Mitchell hiltzen zenean, New Yorkerren bulegora joaten zen, eta bertan egoten zen egun osoa, eta, 2 edo 3 hamarkadaz hil zenean, idazkarian kajoi batean aurkitu zuten bere agin postizoak, pertsonaiarenak. Eta urtekin New Yorkerreko beste idazle batek, Jim Lepore, gaurkoa, izar berri bat edo delakoak, berak, liburu bat idatzi zuen John Culten inguruan, eta bertan ikusi zuen liburu existitzen zela. Eta Joseph Mitchellek historia izteko errazagoa zela, eta gana Joseph Mitchelli emakume batek deitu zion Wisconsinetik, eta esan zion, Joe Bould hemen egon zen duela 5 urte, eta nik kutsak ditut, benezez, etorri hau honen bila, eta Joseph Mitchellek esan zuen, ez zuela ezer kontatuko, pizka bat terribla delako, eta horrek azaltzen du guztia baita ere, horregaitik ezin izan zuen jarraitu idazten. Azken finean, zuk ezenuke zer radikala egingo, zentzu horretan, baina horren antzeko zerbait, tentaziorik egongo zen noizbait. Esate baterako norbaitek esaten dizunean zerbait, ze pena ez idala esan ez dakiz zer, eta azken finean horrek esan nahi du baita ere, bat atorrela,
esan aldizunarekin, baina pertsona ez dago kapazitatuta, edo... horrelako kasuetan nik esaten du, bueno, Josep Mitchellen kontu hau benetan izugarria da. Nik uste dut erregistro zentzu handia daukadala, ez da ni badakit, giza materialarekin lan egiten nabilela eta hori destrozatu aldela momenturen batean. Bai, baina askotan, gauzen orden aldatuta ere, efektua aldatzen da. Bai, nik uste du baiet. Nik uste dut hori egiten baduzun, liburua, novela bezala aurkeztu beharko litzatekeela, ez da? Eta historia asko egon daitezke, benetako pertsona askorena. A Sangre Fría horren adibide da. Bai, baina ikusi duzu A Sangre Frían inventatuta duen gauza bakarra, amaiera dela, eta nik, nola esan? Idazkari askoren nota daude, gero jolkorrera joan zirena, jendearen testigantzaren bila, eta, klaro, nabaritzen duzuna da jendea testigantza horietan esaten duena, egia da Truman Capoteren kasuan hori gertazula, tipo hori ez da izer zen, eta azken finean, pertsonen kasuan, A Sangre Frían zein ondo txarto gertatzen diren da kontua. Nik esango nuke hori sorgina izan moduko badela, ezta? Eta ikusi duzun bezalaze, nolabait galdetzen joatea, entrevistatu bati, eta esate baterako joatea, verifikatzera, edo, bai, Kaputxizki. Bai, niri zarat asko sortzen dit, baina badago zerbait, honekin ikasi dudana. Ez dakit, norbaitek esate baterako esan zezakeen, edo zein tentaziotik salbatzen hau zentzu horretan, espekulazioa dela nabaritu behar da. Norbaite zerbait esaten didanean, eta ni pentsatzen du, zelako pena hasi dela hau esan, nik ezin dut idatzi, esan dezaket, gustatuko litzaidake, ez dakizer. Marte eta Saturnoren, deia jasotzen ari gara. Bai, ez da hor, baina ez da hori, kontua denboraz ari gara. Beraz, ez dakit, ni bai konturatu nahi zerbait eta urteekin. Rodrigo izan zen nire lehenengo editorea, nik lan egin nuen lehenengo aldizkarian, eta bertara heldu nintzen, kazetari izan gabe. Badaude gauza batzuk, ez disgustorik eraman gabe. Hori ez da egia. Behin oporretan joan zen, aste bete edo, eta 2 hilabete edo, igaro ziren, eta halako batean agertu zen egun batean, eta ez dakit gogoan duzun. Bai, nik esan nuen trasplante bat egin behar zidatela, eta desagertu nintzen ez dakizen bat denporaz. Arriren naukala giltzurrunean edo, eta gero pila kargatuta bueltatu nintzen, ni benetan azken finean morena nengoen. Ez gaixo itxurarik ezen nuen. Eta, zuriz makillatzen nintzen, baina, karo, besoetan ezin zen horikin, baina, ezen disgustoa izan azkenan bueltatu nintzelako. Eta urteaietan, asko ikasi nuen, baina gero, denborarekin uste du badagoela zerbait ikasi dudana. Berez, ahultasun izan daitekena testu baten fortaleza bihur daiteke. Esate baterako Truman Capoteren kasu horretan. Hortxe bazegoen izugarrizko hueko bat, etzegoenia informazio hori, gertatutako denboraren inguruan, A Sangre Fría idazten idatzitakoaren inguruan. Eta ausentzia hori hasi zen beste gauza bat bihurtzen, eta hitz egiten nola garaiz ez ditugunean testigantza jasotzen, galtzen diren, nola egon daiteken norbait bizitzen ondoko etxean eta oso garrantzitsua izan, euskal kultura, 20. mendeko kulturarako, eta ez dugu kontutan hartzen uste dugulako soro bat dela, oso arraro jazten dena. Beraz, nik uste dute...
beldurra izateari utzi niola, informazio falta horri. Besteak, golpera zentzurik ez duten gauzak esateari. Behar bada, testigantza bat daukat hemen, gero beste bat, eta estator bat, baina kontua kugosoagoa da. Horrela, hobeto da. Eta batzuetan utxuneak edo defektuek estilo badakarte, ez da, hoien guztien baturak estilo bat sortzen du. Eta horrela ikusi zenuen, zuk ere bai, hori delagakoa. Bai, horrela da. Uztot ez dela defendatu behar, nik uztot hori dela, zaiatzen naiz defendatzen faltaren aurrean. Saiatu behar gara hobeto ikusten, eta horrekin zer egin behar den. Egin daitekeen gauza bakarra da, txikia bada, zerbait txikia egin. Aipatu dugu tentazio batzu ez, eta izan dugu metodologia edo zintzotasuna, kronikaren zintzotasuna batzutan, arriskoan jartzen dela fikzioa ordenean, ez da? Eta harritu ninduen, eta askotan komentatu izan dugu. Leilak bere lana lortu zuen kazetari modura ipuin batekin. Eta gero, nik ez dakit intimitatean, eleberri handi bat idazten ari zaren eta ez duzun kontatu. Edo zure bikotea Diegoari den. Bai, komunean daukat, idazten eta idazten kateatuta. Hori da sekretua, horregatik gaude batera orain dela, 30 urtetik denbora behar duelako. Bai, beti esan izan dugu, zuk eleberria edo dena delakoa idazten duzu eta zuk esaten didazu. Izugarrizko errespetua duzula fikzioaren munduagatik. Izan ere pila apur bat arraskatzen badugu, aztertzen badugu, ni pentsa dezaket eskubide osoz, ez zaidala interesatzen hainbeste. Asmatutako hori fikzioa. Zergatik galduko du denbora honekin, ziur historiak bururatzen zaizkizula. Benetakoak diren horietatik abiatuta baita ere, edo ezaizu ezer bururatzen. Ez benetan ez daukat irudimenik. Benetan. Burmuinaren zati hori nik ez daukat aktibatuta. Umea garenean guztiak hasten gara fikziozko historiak idazten. Nik ez dut ezagutzen aurrik amomaren profila aztertuko duenik esate baterako. Ez, baina eskoletan batzutan eskatzen dute, baina edo zer. Nik nire kuaderno guztiak gordetzen ditut, lehen hezkuntzakoak eta denak, eta nire sorkuntza lanak aurkitu nituen. Bere garai hartan, banaukan txip bat. Idatzi paragrafo bat ez dakizeren inguruan esaten zigutenean, nik 7 orrialde idazten dituen. Eta erdia asmatuta. Baina nire lehenengo lanarekin, asilo baino lehenengo pagina 30 fikzioa idazten nuen, baina ikusten nuen fikzioa da murrizten zegoela. Nik ipuinak idazten dituen, eta nire buruari galdetzen nion, ez dakit, nabaritu nuen beti gauza beraren inguruan ari nintzela idazten. Kontu sordidoak edo arazoak, ez da? Bikote arazoak eta horrelakoak. Eta momentu batean, gelditu zen. Hasi nintzen askoz gutxiago idazten. Eta fikziotik atera izan nintzenean, hori jet bezala disparatu zen, eta beste inoiz ez nuen izan behar izanik fikzioa idazteko. Baina nire liburutegian 180 fikzioa da, ni fikzio asko irakurtzen dut. 7, 110 da poesia, eta gainerakoa, kazetaritza lana. Eta fikziozko zein egilek lagundu zizuten gehizen ez fikziorako? Zu, Kapote, Mailar, beste izen batzuk. Ez, a ber. Hau esan nahi dut, zure lanak asko lagundu zidan. Rodrigoren lehenengo liburua Historia Argentina da, eta niretzat bomba bat izan zen. Hori irakurri nuen, eta ikusi nuen tipo bat deskribatzen ari zela, bere burua kalifikatzen zuela zinemagile, musikari, itzultzaile eta idazle modura.
oso ondo Cortázar eta beste guztia, beste idazle guztia, baina nik hau irakurri nuenan esan nuen, wow, hau beste gauza bat zen. Nik uste dut, liburu horretan, zure liburuarekin gertatutako gauza asko, nik irakurri nuenean nekin ezer zuri buruz, ez nuen lan egiten pagina 30, eta horrekin sortu zen estilo bat, etzuela bat ere zerikusirik ohiko kazetaritzarekin. Eta horrek eraman induen, nolabait esatearren, beste egile batzuetara. Eta hietako asko Rodrigoren gomendio bidez iritsi zitzaizkidan. Ni esate baterako klasiko guztia jaitzi nituen, Europako literatura guztia haurtzaroan, nerabezaroan eta gaztetan, eta esan nuen eta orain zer irakurriko dut. Eta gero Rodrigorekin, literatura garaikidera iritsi nintzen. Eta hor, Estatu Batuetako literatura hasi nintzen John Irving irakurtzen oso Dickensianoa, zu gainera aurkeztu zenidan, eta liburu bate eman zidan. Eta nik uste dut horra hasi nintzela asko ikasten. Gauza batzuk zerikusia dutenak zuhaitzadarrekin, nolabait esatearekin. Trama oso bat nola maneja dezakezu dena guztia batera izan da, suspentso linea kontuan hartun da, Orazion Porrouen novelan esate baterako, edo beste hainbat. Nola lor dezakegu informazioa eta nola eman gertatuko den zerbait latzaren berri. Eta gero niretzat beste gile garrantzitsu batzuk izan ziren, eta horrek bai bakarrik aurkitu nituen. Izugarrizko txoka izan zen gainera, transatlantiko lorri mur horrekin, nik inoiz ez du bera bezala idatziko, nik ez dut berriro inoiz idatziko lorri murren ipuinak irakurri eta gero, eta nire idazkera aldatu zen beste norbait deskubritu nuenean, David Foster Wallace. Benetan inpaktatuta geratu nintzen egile horiekin. Azken finean, erabat sartzen joan zirenez, bakarrik estiloan, baizik eta nire ikuspegian. Eta niri asko lagundu zidan beste gauza bat izan zen kazetaritzan, poesia. Poesia asko irakurtzen dut. Eta hortze, baliabideen ekonomia, poetaren baliabideak aurkitzen ditut, adjektibo eta sustantiba nola batu, batzutan modu sobrio batean eta hala ere lortu bateratze horretan txispa bat sortzea, ezta? Eta ni ere saiatzen naiz batzuetan hori lortzen. Asmo handiz, Testuaren eremu batzutan, deskribapenekin, atmosfera fantasmala deskribatzeko, eta horiekin gauza batzuk evidenta dira, kontatu nahi ditut, baina horietan sartzen naiz. Eta orain esate baterako kurbone den virusak heldu dit, eta oraindik ez dakit zertarako balioko didan, baina hortxe dago, eta ni badakit zerbait datorrela hor. Berak bere esperientzia kontatzen duelako Dresden, kronika izugarria da. Eta La Llamada ari garela. Zure beste liburuetako edo profietako batean agertzen da, baina La Llamadan historia pertsonal batetik hasten zara. Eta hortik abiatuz gizarte eta herrialde oso baten historia kontatzen duzu oso momentu komplikatu batean. Denboran zehar joandako momentu batean, ez da desagertu oraindik ere, ez da? Hor, zure partetik beldurra sentitu zenuen? Orain ez, baina momentu hartan ardurarik lortuz sentitu zenuen? Liburuak izan zezaken ondorioaren inguruan, edo ezinen kontziente, edo zeunen kezkatuta. Ez nik uste dute nintzela kontziente, eta horregatik idatzi ahal izan nuen. Oso ziur nagoelako ezela Argentinako 70 hamarkadaren inguruko liburu bat, baizik eta emakume baten historia. Oso historia gogor bat bizi izan zuena, 3 urtetan zehar, Argentinan 70 hamarkadan, eta horrek izandako ondorio guztia bere bizitzan. Baina badaude kazetari batzuk nire lekidea direnak, argentinarrak batez ere, eta oso liburu honak egintuzte horren inguruan, eta askoz gehiago dakite, eta denbora tarte horren inguruan, kapitulo beltz horren inguruan. Baina liburu horiek borondate handiagoarekin, panoramika enziklopedikoarekin egin daude, ikerketa lana dira, ez da nire estiloa. Eta horregatik esan ezake,
inkontzientziatik abiatu nintzela, eta ez neukala prejuiziorik, nik egingo du nire erara, ez dut beste liburu bat egin nahi, 70 hamarkadaren inguruan. Baina, bai eskatzen hasi nintzen nolabait ikusi nuenean, argitaletxeko pertsona batzuk irakurtzen zutela eta esaten zuten, wow, ke fuerte hau, edo zuk, momentu batean esan zenidan. Ze impresionantea, ez da, kontatzen ari den guztia. Ez daki konturatu zareten, kontatu den guztiaz. Ezen zer gertatuko da, ez da? Ni bai jakin nuen denbora osoan arriskutsua zela liburu hori, arrisku bat begon bazegoela. Eta liburu honek bai gauza batzuk kritikatzen ditu, esate baterako jarrera batzuk, giza eskubideen partetik, eta horregatik, kritika, nik jendaren hori da, ez da, nik bestela, ez dut zertan opinatu beraie bezala. Eta beldurra ematen dizu zure satisfakzio edo dena delako bihurtzea? Eta liburu hori, La llamadaren efektua jada bukatu da edo arazo gabe daramazu. Horrekin gertatzen zaiguna da, liburuari gertatzen zaizkiola gauzak eta ez guri. Beti pentsatu izan du lana bakarrik etorriko, eta ni pagina 30ra iritsi nintzen, ipuin batengatik. Nik uste dut hori dela gertatzen dena. La llamadarekin hori gertatzen den hori oso arriskutsua izan daiteke, behar bada lehenengo liburu argitaratzen baduzu. Komplikatu izan daiteke, lehenengo liburuarekin azken finean, pasaden egunen esate baterako, erreflexio interesgarri bat argitaratu nuen, Jeffrey Ginidesena. La Virgen Suizida zen egila, bere lehenengo eleberri izan zen, da hor jarri zuen, eta 9 urte edo behar izan zituen, edo 3 argitaratzeko, bigarrena, ez dakit oso ona izan zen baita, Bai, hola da. Eleberririk onena idatziarren esango dute beste hobea zela. Hori gertatzen zaizunean liburu batekin oso komplikatua da, berak esaten zuen hain zuzen ere, lehenengo eleberri bat idazten duzunean nolabait, bainor ez da ezeren zain, beraz, oso ondo funtzionatzen du, oso ondo dago, baina oso ondo funtzionatzen badu jendeak gero bigarnetik gehiago eskatuko dizu, da 3. eta 4. beraz, hau gertatu izan da, ez da, 5., 6. liburuarekin gertatzen bada, ez da zer gertatzen. Duela urte batzuk ezin nuen idatzi, ez nituen tresnak, ezin nuen honela kontatu, emakume horrek ez zuken duela 10 urte nirekin hitz egingo, gauza desberdina dira. Beraz ez, nik uste dut liburuaren bizitzari erreparatu behar zaiola. Eta zorionez ez da ipuin labur bat, edo ez da kanta labur bat, eta ez dut horren bezetan kantatu beharko. Satisfakzion bezala. Behar bada piko bat zen, ez dakit nik suposatzen dut norbait pentsa dezakela, urrengo liburuarekin zer gertatzen den, gauza bera gertatzen nahi dut, ziurrenik ez da gertatuko, eta behar bada ez da gertatuko beste inoiz, baina horrek ez du esan nahi beste liburua, ez duela egingo, La llamadako guztia berrera biliz. Ez, baina ez duzu jarraituko kontu beretik, gai beretik, ez dut inoiz egin, suizidetatik dantzari batera pasatu naiz, piano interprete batera, Malbinetako soldaduetara, diktadura batetik pasatzen emakume batera. Ez, Netflixeko pelikula bat egiten bada edo jarsarria sentituko zara horregatik, edo... Ez, nik uste dut liburu batekin honekin edo beste dozeinekin, ez dakit. Nik esango nuke, beste pertsona baten obraz ari gara kasu honetan, baina nik uste dut beti ateratzen dela gaizki. Jatorrizko autorea oso gidoian oso sartuta egon behar da, eta batzutan ez gara kontziente, ez da? Zuri ez dizute inoiz eskatu, eskatuko dizute noiz bait. Baina oso tarea espezifiko bada, ez da oso eginkizun espezifiko bat, ez da dramaturgia idazta bezala zeda edo, hobeto esan da bestaldekoa da.
Zuk irakurritako parrafo horrek badauka kadentzia nolabaiteko bat? Ez dakit, pseudopifania bat aipa dezakigu hemen, ez da oso zerebrala, ez bat ere sentimentala ez dena, eta ez dakit, goazen gauzak diren moduan kontatzera, diren moduan, Joan Bibian interesatzen zitzaizun, eta nik, nire buruari galdetu diot, hemendik eta urte batzuetara, espero dut, asko barruia bukatuko duzun idazten zure buruaren inguruan. Hau da, autoprofila egiten. Ez daki, psikoanalistarekin egindako saioak bezala, ez espero dut hori ez egitea. Ez. Eta nire buruari galdetzen nion kontutan izan da, titularrak, ze titulo jarriko zenioke? Ez jarri munduaren amaierako suizida, bazkenean amaiera kontatuko zenukelako eta ez litzateke gustatuko, baina La llamada, edo zerbait izateko deia, edo historia erraz bat izan daiteke, edo, mamu baten dificultadea. Ez, baina iso zenuke hori idatziko. Pentsatu du galdetuko zenuela Parkinsonekin bukatuko nuen, edo horrelako zerbait. Kontatu zidaten behin gauza bat. Ez ditzateke idatziko, baina, nik uste dut idatzi behar izan ez gero, zailtasun, ez daki, la sencillez del fantasma, izenburu erabiliko nuke, la llamada del fantasma, aurrekoti baliatuz, ez da? La sencillez de la llamada del fantasma. Luzatu genezake nahi beste, bukatzeko, badago beste idazle baten, liburua hitz babi deitzen dena, oso ona dena, eta Didionen oso laguna zen, eta Didione vampirizatu egin nuen, eta erabili zuen bere fikzio askotarako, eta bere kroniketarako baita, eta beraz hor kontatzen dago gauza bat benetan izugarria dena. Didion, idazten ari zenean El año del pensamiento mágico, bere gizona izenekoa, eta bere, manuskritoa bidali zion bere editorari, Xabi Meta, oso editore potente bat, eta telefonoz deitu zion, eta esan zion, ze iruditu zaizu. Eta editoreak esan zion, oso liburu impresionantea da, benetan, bikaina da, oso inteligentea, nire bizitza beste bada, hori irakurri ostean, eta bar. Eta guan Didionek, geldiarazi zuen eta esan zion, uste dut ez duzula ulertu nire galdera. Bestsellerra izango dala ez? Beraz, ez dut uste inoiz egingo duzun galdera bat izango di, baina La llamada bestseller bada. Zure liburuen artetik salduena da. Gainera, hainbat edizio, hainbat urtetan. Eta La llamadaren inguruan egindako kapituluan, historia bat kontatzen da, La llamadaren historia erraz bat, La llamada del fantasma liburu editatzen baduzu, nola imaginatuko duzu urrengo liburuari? Ez dakit lehenik eta behin Jan Didion interesatzen zait, asko gustatzen zait, benetan emakume komplikatua da, oso komplikatua. Ez dakit kafe bat hartuko nuken berarekin, eta gainera esan zenidan, behin zurekin oso gaizki portatu zela, saludatzera joan zinenean, oso gaizki portatu zela, ez da? Ez dakit, esango nuke, y después siguió. Horrelako zerbait izena, horrelako izenen bat jarriko niokela, edo amaiera polit hori emango niola. Amaiera polita gure elkarrizketan etrako, sola saldirako, eskerrik asko guztioi. Bueno.